Ba, Loralia Festivalak e, unibertsotik golako eskaintza bat e, jaso genuenean, bere ala esan gendun, hau estrategikoa da guretzat. E, guke Euskara jarri nahi dugu erdiugunean, eta erdiugune horretatik, horretatik hartzen dugu, horretatik e, mundura abiatu bar gara, ez? Eskotan haipatu dugu Antona Badia, ez? Gukartzen dugu bere lekukoa, ez? Antona Badia munduan zehar ibiltzen, amaik eizkuntza ikasi zituen, ez? Eta lata guztere sortu zuen jaialdi bat Euskaraz, ez? Lore jokoak. Bueno, baloraldia antzeko zerbait da, ez? munduarekin nahi dugu zubi hori egin. Euskal kultura, euskalaz egiten den kultura mundu osoan entera dila hemen sekulako goza ederrak egiten direla.